Utzi ditzagun hitzak, agindu beza ekintzak, kantatzen du J. Martina talde Larrabetzuarrak. Zeharreman dago diskursoaren eta praktikaren artean. Hau da, esaten denaren eta egiten denaren artean. Zenbatekoa da tartea. Zenbatekoa izan daiteke. Zenbatekoa izatea nahi dugu. Inporta dute, galdera horiek guziek. Hau badabilda, eta gaur beste behin, 3 artista batu ditugu mailaren bueltan. Artistaren arduraz, koherentziaz, erantzukizunaz eta beste hainbat gaiez solasteko. Hainbat disiplinatan trebatu da Paul Beitia zarauztarra. Itu banda literatur taldean aritu zen, baita errime musika taldean ere. Ekida arte ekimen sozialistako kide da gaur egun. Olaia Intziarte Oronoztarrak musika proposamen propioa darama oholtzaz oholtza. Aurrez, Joseba Tapiaren, Txika Sobresaltoren eta beste hainbaten proiektuetan hartu du parte. Xalba Ramirez Donostiarra musikaria eta kazetaria da besteak beste. Koban edo Fisis vs. Nomos gixako taldeetan egin du bidea. Eta aurten, Nakar talde sortu berriaren lehen lana ari da aurkezten. Eta anabasa honetan gidari eta bidelagun, Amets Aranguren. Olaia, Xalba eta Paul, ongi etorri. Modu batera do bestera denok pasatzen zarete oholtza baten gainetik maiztasunez, edo, esan zekegu. Badakigu oholtza horren gainean gauza asko esaten eta egiten aldirela, baina badakigu, eta ez dakit ongi ze hitz erabili, artista, egile, kulturgile, figura horren jarduna oholtzatik harago ere badoala. Orain arteko kapituloetan hasteko banakako galdera batzuk planteatu ditut, baina uste dut gai honek uzten digula zuzenean mamira joaten eta lokatzetan sartzen. Eta beraz, hasieratik botako izkizuet galderak den ondako. Igual Xalba zurekin hasiko naiz, baina hori, galderak denondako dira. Koherentzia, ardura edo zintzotasuna bezalako kontzeptuak izan daitezke agian baloko figura baten, ez? Artista dituko diogu kakotxartean, baina figura horren ez dakit jardunean agertu daitezkenak. Norberak planteatuak edo kanpotik etorriak. Proiektu artistiko bat ere ekitzen doan ainean atera daitezke, baina are presentzia handiago hartu dezakete agian proiektu horrek publikotasun bat edo referentzialtasun bat lortzen duenean. Ez dakit, nola ulertzen dituzu zuek kontzeptu horiek zuen jardunean, ze leku dute? Bai, niri egia esan koherentzia hitza bera, ez zaite jarduna, bai nire jarduna aztertzeak orduan, besten jarduna aztertzeak orduan, ez zait sobera interesatzen, ez, koherentzia gitu da nolabait, esaten dena eta egiten den arteko distantzia hori neurtu, ez? Eta ez dut esan nahi honekin, ez dut interesatzen koherentzia, ez edo zer balio dulako. Hain zuzen, ditzun zedalako, bai esaten denak eta bai egiten denak, balio handia daukalako. Baina ez horren arteko loturak ezinbestean. Hau da, koherentzia hitzak, ez? Nik ez dakit Silvio Rodríguezek ze praktika ditun, ze bizitza daukan, zaitain beste importa, gero aztertzerako orduan, berak ze paper bete duen kantu gintzan, edo kultur gintzan, eta zuzenan ja politikoki, ez? Ez dakit hau ja nola kokatu ez da hortan, ez? Artista eta bere obraren arteko, hori beriztu behar den edo, ez? Ez noain beste hortatik gehiago, koherentzia hitzaren horren inguruan, ez dela hainbeste interesatzen, badukarako nolabait kutsu moralista bat, eta iruditzen dela, eta ez hain estrategikoa, ez? Hau da, interesatzen zaidana gehiago da, zer kantatu behar zaio, eta nundik kantatu behar zaion, maske, bueno, kasu hortan, hori ez, distantzia hori, bermatzen ari den, edo ez. Nik hortan, haunitz bat egiten dut, Xalbak aipatzen duenakin, zeren bai, hori, bai iduritzen zait ere,
moralismotik edukitzez aparte, baduela ere bai, kasu haunitzetan privilegiotik, distantzia hori neurtzen aritzeak ere bai, eta bai, ezakit, egia da gero, zukera ipatu duzu, igual zurekiko, edo zuk egiten dituzun sorkuntzekiko, edo praktikekiko bai baduzula puntu kritiko hori, edo igual koherentzia horrekin harreman estuago bat, baina ez bertzek egiten dutenarekiko, eta nik hortan bai empatizatzen dut, hau nitz bezala nahi dut, ezbaitakit zer dagoen sortzaile, errango dut sortzaile bakoitzak nahi duena. Ez dakitxo bera ongi zer erran, Baina sortzaile horren edo hoien atzean ezbaitakit zer dagoen edo ze kontekstu dagoen, a priori izan daiteke jakitea delako igual arras publikoa, edo bereziki ezaguna, eta bapatean, eta alerez genuke jakinen, uziz, baina zaila iten zait, nondik nora neurtu beharko litzateken planteatzea, eta neurtu beharko litzateken ere. Ez dakit. Iduritzen zait aski planteamendu interesantea, koherentziaren inguruan eduki dugun harremana zein izan den jakinta bat ez eren ustez ez, urte luzez, eta bueno, beti orokorrian. Ez dakit. Nik uste hor privilegiona, nik uste kontrakoara izan daitekela, ez? Osea, privilegioa euki dezakezula, praktikaren eta zure, egiten dezunaren eta zeanaren arteko distantzia hori mantentzeko privilegio bat euki dezakezula, legia. Zergatik ez tezu sentitzen beharra hitz egiteko gai sozial batzuk inguruan, zergatik ez tezu sentitzen beharra poliziaz hitz egiteko, zergatik ez tezu sentitzen pobreziaz hitz egiteko beharra, ez? Osa, esan, etorre ere badukala nik uste beste huelta bat privilegiona, naizta, bueno, ez dakit, igual justo bioke aipatu ezuena koherentziaren aipatu xalbak, zuk aipatu ezu baitare koherentziarenak nola eukidun urte luzetan, eta zera, nik uste ados nao izan da eukidezakela bere politikoki behiratuta behintza zerbait moralista, ez da ginola zan, reziklatuta bakarrik mundua aldatuko dunaren idea hori ez, artera eramana, baina interesantea iruditzen zait koherentziarena eta batez ere, etorri zaite idea bat edo kontzeptu bat horrekin lotuta, justo baina aurreko astean atera zutelako lako testu bat El Salto periodikoan, saltzearen edo zure burua saltzearen ideia hori edo kontzeptu hori oso lotuta ondana koherentziakin, eta uste, esan dezun azken urtetan gure aurreko hamarkadetan edo presente ondan zerbait dala, ez? Testu hortan esate zuten, da interesgarria da, oso kontzeptu noventeroa dala. Oso 80 kontzeptua, eta definitze zuten zure burua saltzea artista baten kasuan, definitze zan, nik uste bikoitza zala, ez? Alde batetik, eta ametxek berak aipatu dun ze horrekin lotuta, ez? Publikotasuna, referentzialtasuna irabazi alegia, arrakastara, zerbait baldin bada hori, heltze zarenean, nolabait, uko egitea printzipioei bi zentzutan, ez? Osea, nolabait produkzioan eta ekonomikoki edo uko egitea nolabait kontrol bat eukitzea die zure obraren gainean, eta orduan saltzea izango litzateke diskografik handi bat izaltzea, izan daiteke baita ere kondizio hobegatik, eta bar, baina beste aldea izango litzateke baita ere ideologikoki saltzea zure burua, ez? Alegia, ja behin arrakasta balortzen duzunean, horrek nolabait mugatu egiten zaitula, joan berdezulako edabide batzutara, ez da nola esan, zure irudia ezin dezulako zikindu nolabait aurretik zen euskan ze ideologiko batzukin eta hola, eta nik uste dut hori, bere garaian oso presente ondan kontzeptua dala, eta interesgarria dala ez kontzeptua bera, ze testu hortan bertan esatezun da nik uste zentzua daukala, esan dakoa izan daitekela kondizio bengatik, eta are gaur egun jende batek lukela ulertuko ze esan nahi duen, bere burua saltzen duen artista baten kasuan, ez? Baina interesgarria zergatik galtzen den hori baitare, ez? Osea, nolabait kontzeptu horren erabilera edo artista edo figura publikoak nolabait kritikatzeko joera hori, eta artistek beraiek ere ez sentitzea, eta hor sartzen da beste kontzeptua da aipatu ezuna, ardura
politikoa eta ardura kolektibo bat ez sentitzea, nolabait bat egiten dula erabat, datorrela hirurogeiko hamarkadatik eta hor bertan egon daiteke mugimendu sozialen zera guzti horretatik eta bar, eta bat egiten dula erabat, askoz ere garai despolitizatuago batzuetan, eta nolabait ardura hori oroar gizartean ez dagoenean hain presente, eta horrek noski isla badaukala artearen kasuan baita, ez? Orduan, zait iruditzen zertan izan daitekenik, izan behar duenik berreskuratu behar den kontzeptu bat, baina bai interesgarria dela zergatik galtzen den, eta galdetu beharko geniokela gure buruei baitare, ardura, nire ustez nola eskatu beharko litzateken, edo ze esan nahi duen ardura eskatzea, pues jende guztiari eskatze, nire iritzia delako gintzat, jende guztiari eskatze zaion ardura bera, eskatu beharko litzaigukela artistei baitare, hori zer den. Netzako bai da problematikoa multinazional edo manager enpresekin bat egiten duten taldeak, ez nola baite bere printzipioen kontra doalako, eta hor pixkat sartzen zaite, saldu dituzu zure printzipioak. Igual ez da hori pixkat katramilatzen da hor bertan, ez? Zenbateraiko, igual kontra esan batzuk, baina ez da eramaten badegu, ez? Badaude manager enpresa batzuk Euskal Herrian, bukatu dutenak herri mugimenduen programazioak egiten, beraien taldeak sartzeko, eta hoiek indartzen ari zera, niz nago bat ere horren alde. Oso kontra nago, oso kontra nago festivala hundiek nola erretzen duten estena, eta hor parte hartzearen oso kontra nago. Baina nahin zuzen, zentzu hortan, zentzu estrategiko, edo hortan, benetan problema badelako. Eta zentzu hortan, balimazoaz pixkate paitzen, ezean nahikoa koherente, o zenbateraino bai ez da pixkat antzuagatu aitekela, orduan, erabate esatezun horrean hildotik, oazen politizatzera gertatzen ari dena, artista hori egiten ari dena, parte hartzen ari den lekuak ez nola egiten duen hori, oazen hori publikoki ez da baiatu balizatera ere, eta problematizatzera beste leku batetik, ez? Zer den desiragarria, zer den nahiko genukena, eta barrez. Ez dakit nola erran, baina nola ematen diren kontu horiek eta nola jasotzen duen jendarteak uste dut dela ere bai debataren punto arras interesgarri bat, ez? Hau da, Baulek aipatu duen bezala zertaz igual lausotu den adibidez kontzeptu horren egunerokotasuna edo zeukan zentzu hori edo nola zergatik pasatzen den hori eta aldi berean zertaz funtzionatzen duen kakotxen artean erran edut kakotx zertaz funtzionatzen duten movida guzi hauek, ez? Hau da, desgastatzen delaik eszena badagolako barne funtzionamendu bat hori albideratzen duena eta badaudelaik talde handi batzuk behin eta berriz adibidez okupatzen dituztenak espazio batzuk eta igual zirkuito batzuk igual izan ditezkenak undergroundagoak gaitzen direnean horre como baztertuak bezala edo ez duzue ikusten horrela, esken ibai sentitzen dut igual polarizatua, gero eta polarizatuago daudela edo eta aldi berean bat gero eta txikiago izan daitela, zirkuito bat gero eta txikiago izan daitekela eta bertzea oraindik eta handiagokoa. Nik uste horreaka doala produkzio artistikoa orokorrean, ez? Esan nahi dut. Irutzea idalako orokorrean, ez dakit, utzi gora bera gizarteko dinamikak horrantz dijoa zelako dinamika ekonomikoak baitare, ez dakit, geroz eta leku gutxiago egongo dala, proiektu txikiagoentzako eta horrelako, ez dakit nola zan, proiektu txikien bideragarritasun ekonomiko baterako eta hola, pixkate, ez dakit, kapitalaren dinamikak pixkat horrantz dijoa zela, eta beste alde batetik, erresistentzi bat egon zitekena momentu batean, pues, kontrakulturaren bueltan eta hola, horire ustu dela, ez? Ez dakit nola esan, usten ari dela, eta nik uste dut bai dagoela polarizazio hori, pixkat, bi elementu horien gatik, ez? Gizarteak nolabait arantz eramaten gaitu, eta horri resistentzioa jarri ziezia joken, pues, ez dakit nola esan, mugimendu antikomertzial hori guztia hemen adibidez oso fuerte gondena, pues, ustu da politikoki nolabait atzean gelditu delako, ez.
dakit. Nik, aber ikuste duzuen pertinentea galdera hau, baina iruditzen zait, azpimarratu behar dela, pixkat mundu hau badela, ja, hasieratik mugak oso lauso dituen mundu bat, ez? Aipatu zu Salbazuk hori, makro jaialdien alde ez nago, eta horietan jotzearen alde ez nago. Paul, zuk beste aldaterik aipatu duzu, baldintza hobe batzuk eskainiko baldin maizkit zerbaitek. Osa, muga hortan, ez dakitenik aipatzen dut, pertsonalki pasazealako pixka bat, baina imaginatzen dut zuei ere pasazeizuela, zaila dela kokatzen ere, ez? Baina ditut egin batean nire baldintzak hobetu, baina ze preziotan, ez? Ze galtzen dut honekin, noraino joateko pres nago, edo ze ate nago zeharkatzeko prest. Ez dakit hori duzuen... Nire ustez, resistentzia horiek, erran nahi dute barne debate, eztabaida horiek ez edukitzea izan entzen igual, kezkagarria do. Baina resistentzia horiek edukitzea uste dut bai dela, sanoa izateaz aparte seinale ona, erran nahi dut igual, kentzen digu geroloa haunitz ere bai, baina seinale ona erran nuke dela. Ni bai bizitzen dut erabat, distorsionau dena. Estudia dela bizi dauteko manera bat eta errateko, zertak, pues ez baldin baduzu argi ikusten orain, zertaz hartu dezakezun erabaki bat eta ez bertzea, joan zaite igual zure behar eta helburu primariora edo, eta igual laguntzen hau horrek kokatzen, erran nahi dut. Iruditzen zai supererakargarria ere bai, kontzeptu bat dela egin alizatea pixka Troiako zaldiana, bezala, hau da, ustaia gorri bat edo ikurriña gorri bat ekin baldimanago ez dakin non, eta pentsatzen dut, ostia, hain eiz hau iten, baina ez nago bat ere segura, igual hau iten hain naiz, eta da, dirua behar dutelako momentu hontan, eta horrek edukidu gainerako guzia baino pisu gehiago, mierda, ez dakitze, zerra manuen? Hori, pues benpin, laguntzen di pentsatzea, igual hau indezakezu eta hemen zaude, baino, pentsatzen baldin badut, eta igual badu punto bat, narzisismotik edo erranez bezala aldatzen altun ni gauzak, deke, ez, baina, igual bakean sentiarazten hau, momentu hortan. Errateak, ostia, jak hemen nagon, igual erranen dut hau, edo kantatuko dut hau, edo hemen dabilen bertze honekin aberrin dezakedan hau, eta hola, manera hortan muitu dezakegu zerbaitola. Zakit. Igual da nire burua konsolatzeko manera bat, eta jazte bertzi gabe izaten alda, zakit. Takit deus, egerra. Zakit hortaz aizinen, espreski, baina festivala handi batean jotzean, o marka batzuen jotzean inguruan eta barrez. Hori ez, nik ez airin desatzen asko nahi personalki horregotea, ez dut legitimatu nahi marka horiek, a priori, eta bar. Baina ez aitu iruditzen munduko gauza problematiko ona, talde batek hor jotzea, BBK Live-en jotzea. Osa, ez aitu iruditzen... isa bat jarri, jonik eta tipo, ya ez detitzi egin, ez talde hau ya ez da existi. Askoz gehiago interesatzen zait, talde horrek benetan zen norabide daukan. Osa, zintzoki, ez grazia asko horik egiten, zintzoki. Baina, pixkat igual koherentziaren kontu horrekin, ez dakit, por lo que sea zukartu ez erabaki hori, momenturen batean, oso ondo ez daki zer, baina guazen ikustea ze norabidetan ari den talde hau abesten, lan egiten, ze harreman sare ari den sortzen, eta barrez. Eta hor da, mitik, ez da bai, ez dakit, polarizazioa, Fermin Muguruza edo Berri Txarraken ereduak bezala, ez? Nola, negu gorriak izan zen Euskal Herriko lehenengo talde, lehenengo ez talde, gigante, tal. Eta hostia, nola lortu zuen, nahiz eta igual egon ziteken ere garaian onartzen ez ziren hainbat espaziotan, ez dakit, ez? Orduan indikan ez den festival mota hauek eta barra, edo. Baina, ez, beste hoi hartzun mota bat zeukanean, gero lortzen zuen benetan bere inguruan sortzea mugimendua kristona, eta hori da benetan interesatzen zaidan, talde horrek sortu zituen disketxe bat, atatzeko gero anariri lehenengo diskoa, ez dakiz zer,
eta barrez. Edo bestela, gehiago superpop, nola zaten zailan hori baina, banda komertzialago baten, bere izena, bere marka, jarri duna erdigunean, eta bere inguruan ez duna bereziki sortu, zaleak, edo musika ez den, edo kultura ez den askoz gehiago, ez? A nivel de generatzearena, pues, espazio politikoak, edo espazio artista edo beste sortzaientzako babesguneak, eta, Hor gero, nik uste gaina justo neu horriaken adibideak, derrigortzen gaitula beste elementu bat sartzera hontan guztian, eta dala, nolabait artetik arago mugimendu politiko batekin lotura, legia. Esan eta eginekin eta ari gara, nork egiten du, nork esaten du, eta bar, ez dakit, elementu hori nirietzako behintzat, nahita eskoa da kasu horretan ateratzea, legia, negu horriaken proiektu hori guztia litzateke posible izango, eta hartu zuen zentzu guztia litzateke posible izango, mugimendu politiko batekin lotuta, modu batera edo bestera espalego, ez? Eta kasu horretan, horregatik iruditzen zait, askotan artera bakarrik, alegia, artea esparru erabat autonomo batetik, edo artearen politikotasuna erabat modu esparru horren autonomiaren barruan ulertzeko saiakera horrek, lehen aipatutako hortara gara matzalak, ez dakit, koherentzia bezalako kontzeptuak, edo, Troiako zaldiaren bada pixkat koherentziaren beste adar bat edo, ez? Eta iruditzen zaite, badukatela lehen xaloak aipatutako puntu estrategiko falta hori, edo biak izan daitezkela nolabait pixkat idealistak zentzu horretan, alegia. Zuk bakarrik, ez dakit nola zan, gauzak aldatu ditzakezuna, edo zu bakarrik erresistitu dezakezunaren ideia hori ondaitekela, ez? Eta nik uste dut, hori zentzu horretan, ari garela pixkat, inkluso galduen zerbait jartzen bai gainean, dala nola baite, merkatuak gaur egun erabat arte guztia modu oso basatian dinamizatzen duen zera baten, momentu batean, horrekiko alternatiba batzuk edo jarri daitezkela gehienez ere, momentu batean, ez, izan daitezkenak zirkuitu antikomertzialak, eta bar, antimerkatuaren zea hori, baina hoiek beraiek ere nolabait ez dutela errora jotzen, ez, horregatik ados estrategikoaren estrategiko izatearen zea horrekin, ideia horrekin, baizik eta merkatuaren kontra edo artea bera degradatzen duen eta gure kondizioak degradatzen dituen merkatuaren kontra ez da horrekiko paraleloa eta nolabait bere burbuilan dagoen beste zirkuitoa sortzea, baizik eta maigainan jarri behar dena nik uste du dela, horre guztiak, hori guztia mantenduko dela eta ez dela aldatuko benetan, ezpada hori merkatua bera gainditzen eta kapitalismoa bera gainditzen, ez? Eta debate hauetan iruditzen zait, ez dela normalean zea hori jartzen, puntu hori maigainan jartzen, eta iruditzen zait, gauza handi bat da, ez da esan, ertz asko eduki ditzak eta bar, baina hori bera maigainan jarri behar dela. Hori esan da, nik enuke hala ere, baztertu nahi artistak berak individualki eduki dezaken ardura baitare, referentzia publiko bezala, ez dut uste, berdina denik zerbait esatea edo ez esatea, edo nonbait jotzea edo ez jotzea, ez dut esaten horrekin ezer, bere horretan aldatuko denik, baina iruditzen zaite, artistari bere referentzia izaera horregatik, edo daukan izaera publiko horregatik, ardura bat eskatu behartzaiola, lehen berriz esaten dut, edo nori eskatzen zaion ardura kolektibo, ardura politiko hori. Orain arte bota duzuen hau guzia pixkat lurreratzeko edo bi galdera. Askotan genero edo disiplina artistikoek baituzte abizen moduko batzuk, ez? Izan antifascista, izan feminista, izan sozialista. Nola lortzen da, aldatetik nola lortzen da abizen hoien izaera praktikara eramatea, eta galdera hori alde batetik, eta bide hortatik ere, ze pisu dauka egiteko moduak esaten den hori, kasuntan abizen hori, sinesgarria izan dadin. Erran nahi duzu sortzen duen
persona edo kolektibotik, edo jasotzen duen jendarte hortatik, a priori. Hau da, kasu hontan gu gara jarri diogunak abizena dena delako horreri, edo jarri zaigu abizena eta horren arabera suposatzen da behar dugula. Ez, nik egiten dut regetoi feminista. Bai, bale? Regetoi feminista egiten dudala esateak, nire regetoia feminista egiten du. Hori da galdera. Erantzuna, uste dut, behar duela izan beti ez, baino ez. Erantzun zuzena. Beti, bai, ez, erranen nuke, hori erraten duzun momentuan ere bai, erraten duzula, sentitzen duzulako behar bat abizen hori jartzeko. Hau da, abizen horreri tokia eskaintzeko, pentsatzen dut, edo toki hori erreklamatzeko, baino baitere karo behar da jakin toki hori betetzen egia da, ze puntutar arte exigitzen aldiogun persona batei edo talde batei dena delako sortzailei guziz ze gustatzen fidela adjetiboa, baina ez okurritzen bertzeik orai. Guztiz fidela behar duela izan berak bere lanari edo bere egiteko modu horrei jarri dion abizenarekiko edo ez. Ze puntutar arte mar diogu hola edo hola. Pues erran duzu egiten zenura regetoi feminista eta egin duzun hau igual izan da nahiko racista, de hecho, ez? Osa, ze takitorrere bai ezakin nik baitun dere. Debate txikiak edo. Hori ez, igual, pixkat, Gabriel Arestiren, ez? Poesia maiu bada. Orduan, ikusetako poesia maiu bezala, artea maiu bezala, baina niri usan zaitera esateak, ostia, edo ikustea poesia maiu bat bezala ikusetak ez du, edo gehiago, maiua daukatenentzako artea egiten nahi zara, ez? Maiua erabiltzen duten hoientzako, bultzada egitezu, motiboak emateizkiozu, o ez dakit ez, bizipoza, o nahizuna, ez? Baina, ulertzia ez, como, edo zer, baina, ari zera nola bait, maiua daukaten horietarako egiten artea, ez? Orduan, lehenengo moduan ikusten badegu poesia sozialista edo feminista dela esatea, bueno, bada zerbait, baina oso gutxi esatea da. Hau da, pues, esaten zu regetoi feminista, bueno, pues, bai, kokatzen zaitu nunbait, tematika batzuekin, edo, ez? Esto arte sozialista egiten duzu, bueno, tematika batzuk ikutuko dituzu, bada zerbait esatea. Eta posizionamendu moduko bat ere bada, ez? Badagoia hor beste kontu bat, ea reklamo gixara izaren erabiltzen, ea merkatu nitxo gixara izaren erabiltzen, edo ez. Bueno, hori pixkata parte utzita, nominalki esatea, pues bada. Baina ulertzen badago beste gixan, hau da, maiua daukaten hoientzako egiten ari zarela, gehiago izango litzatekela, pues ikusta zure burua, mugimendu baten soinu banda gisa, demagunez. Eta mugimendu horren barruan, edo horrekin bat, edo horren zerbitzura, nari zarela. Egiten artea, edo egiten dena elako bat, ez? Orduan, bizkat ezberdina dela nola ikusten dagoen, ez? Beste autokontzientearen ikuspegia legoke, ez? Orduan bai, nire uste, gehiago dela hitz egita artearen paper funtzio politikoa zein den, eta hor, gehiago, artea bera hitz egin baino, eta aipatu ez duena igual ere, ez? Artea ikuspegi autonomotik aztertu baino, ikusti benetan zeharremanetan dagoen, ez? Orduan, nola laguntzen duen, edo zeharreman daukan mugimendu batekin, eta baita ere, ez da guztiz berdina, baina baita ere ustet ere, danei interesatzen zaidan ere bada, nola egiten dion aurre, beste, kontrakulturalki ere, nola egiten dion aurre, igual bestelako posizioei edo, ez? Ez dakit, ez? Ikusten gaur egun asko badago, ez? Euskal estena, ez dakit, ez? Olako buen rollismo bat, gatazka ukatzearen inguruko diskurso asko badaude, ez? Dena gera bat, olako komunitatea estraktoen apelazio konstante badago. Bani oso importantea ditzen zait, erabiltzea diez hor zure artea horri aurre egiteko. Nola bait, eta esaten ez, igual guztion zauria eta zauri bera. Sin más, ez berdina dira, goazen ikustera hemen, goazen sartzera
klase hauzia, gene hauzia, problematizatzea pixka gehiago, ez? Orduan, nolabait ere hor erabiltzea, mugimendu baten zerbitzura, izan daiteke nolabait autokonsiente organiko antolatu bat, baina izan daiteke ere bai, beste modu batean planteatzen dezuna, ez? Ardura politiko batetik, naizta ez den zuzenean ere hortik abiatzen, ez? Bueno, alde batetik era bat ados hori, justo gainak lehen astu zait koherentzian ze horrekin eta hola, nola horre zure burua saltzean ideia hori galtzeak nolabait bai ekarri dula, bai politikoki eta bai ekonomikoki nolabait, ez da, euskal kulturindustria homologoatu bat nahi izatea, eta nolabait, hori, buen rollismo hori nik uste tortik ere ulertu behar dala, ez da, ez dakigu, eta emateu inorrietzai hola inporta, hori, bulego bati galdetzea, ez da, ze uste du ontaz, ze uste du beste ataz, o lo que sea, irulegiko eskuataz bakigu ze uste dun, baina hortik aparte, erabat, zuk esan desuna, erabat, inungo gatazkari sortzez duen elementu ataz aparte, hori dana despolitizatu indala, hori horrekin adoz ez. Baina gero, nolabait, jarraitzearen hildo hortatik, nola da, artea mailu bat nola izan daiteke eta hola ez. Artea mailu oso, nola dituko genioke, baina olako mailu oso txiki bat izango litzakela, iruditzen zaitez. Artea bera. Arteak berak, uste ezer gutxi dezakela, artea, nolabait, arteak ezin du berak bakarri mundua aldatu, ez? Eta ez dut uste hori eskatu behartzaionik, eta zentzu hortan, iruditzen zai bueltatzea lehengo ideiara, eta bain Xalbak berriz esan du, baina nolabait mundua aldatzen duena mugimendu, jendearen mugimendua dira, ez mugimendu politikoak dira, eta artearen politikotasunan iruditzen zait, zentzu hortan ulertu beharko litzakela, zentzu hortan kokatu beharko litzakela. Politikarekin, mugimendu politikoekin daukan harremanaren arabera. Orduan, adibidez, bueltatuz galderara, ez? Arte sozialista edo arte antifasista edo danadalakoa, izendapena bera edo zerbait nominala baino gehiago berez izan beharko lukeena da, zerbait deskribatzen duen izen bat, ez? Alegia funtzio bat, eta mugimendu batekin lotura hori izendatzen duen edo deskribatzen duen izendapen bat, ados gero horrek nola bilakatu daitezkela, hori ikusten dugu era bat, ez? Iaia bilakatu daitezkela Spotifyko lista bateko zerak, ez? Horrelako merkatu nitxo batzuk. Baina, nolabait, arte sozialistak adibidez zentzu bat baldin badauka, izan beharko luke nolabait, estrategia politiko sozialista batekin eta hor bai koherentzia sartuko nuke, koherentzia nolabait zentzu organizatibo eta kolektibo batean, koherentzian dagoelako edo horrekin loturan ulertzen delako, ez? Eta nolabait hor bertan, politika sozialistak behar dituen funtzio batzuk betetzen dituela, eta hori nolabait arte esparrura eramaten dela, ez? A ber, artea mailu izatearen ideia hori hartuta, interesatzen zaizuen mailua ez den artea? Ez dakit egon daiteken ere, baina seguramente egonen da jende bat igual egiten duena hori aldarrikatu gabe, ez? Edo, kanpotik igual ematen alduen mailu bat izan daitekeela, norabide batean bestean mugitzen dena, bada jende bat bere artea edo ez duena aurkezten mailu gisa. Interesatzen zaizue hori? Justo, hainitzen bentsatzen hortan, erranez bezala, ostia, karo, maian gainean jarritu zuen kontu guzti horiek, iruditzen zaizkit maian gainean egon behar duten kontu batzuk, baino, pentsatzen dut, ostia, zenbatan izan daiteke zerbait gainera arras interesante aportatu dezakeen edo ez, norbaiten dako deseraginkorra erratea, joder, honekin ez dut betetzen edo hau ez dut argi nola egin eta ordun oiola denez igual ez da animatzen persona hori edo talde hori aurrera eramaten haien lana edo dena delakoa, beldurrez igual justo pixket haien idealekiko edo sentitzen gauzakiteko
modu horrekiko, pues, ez zote diren sobera, bueno, ez dakit, zintzo izanen ez horrekiko, eta beldurre ematen dit, igual, horrek justo atzo bihali zinuen kantu bat, eta lauok dugun WhatsApp talde horretara, hau denako Ferminen, eta nor daude, Claudia Rodríguez, eta zinge? Amaia Espinosa, ez? Bai, da. Eta arrantzen nuen esalde batekin oroitu nahi zuetaz, eta ez dakit ez dut ezagon kantuan hasieran ja esaldi hori. Galdetu behar nizun, baina bazen olako esaldi bat erraten zuena, ez dakit, barkatu Fermin, baina erraten zuena, ez dut zertan eduki beharrik igual, kontra esan denak ebatzita. Ebatzita zerbait iten hasi aurretik edo ez, eta, karo, eta erranon, klaro. Pufitzen hori, baina hori ere... Hori, ez? Etzen? Betxatu nahi. Uste, baina hori igual ez dakit. Zela, ez nahi galetzen denaren letra, baina musikariak abestu behar duela piketetan, ez? Alako zerbait. Ez dakit hori izaten duen... Alako zerbait igual. Lerroan, ez? Bestela ez dutela kontuan hartuko, ez? Alako zerbait. Rostut hori ere etzela. A ber, te la juegas. Nik pentsatu nun, zala, esatezun, kulturak bere adirazpen balio zenean, zan nahi du jendearen masen zera bat, ez? Masen adirazpen bat, olako zerbait. Justut hori zela. Interesante irutze zait. Baina, bueno, kritikagarriare bai. Ez da inola esan, ez? Masa kultura bere horretan ontzat hartzeare bai. Oroitu nintzen zuekin. Bai. Bueno, entzun nahi duenaren dako, hau dena diskoko artea fronteko lehen erroan kantuaz ari ginen, katakrakek atera duen diskoko kantuaz. Ez dakitzuk nahi duzuen zerbait gehitu? Netzako pixkat igual hasieratik, ez? Ni ere bai ebati pixka beldurra, jende guztia epaitzea, eta orduan jendeak ez gauzak egitea, eta eukitzea horrelako baremo batzuk superaltuak, eta exigentzia maila bat, bakarrik nik betezak edana, edo hori egiten ere lagunek. Eta osartzen da pixkat koherentziaren, lehen pixkat uko egin diozuna edo, ez? Ez, hain zuzen izaten dut, koherentzian ez da baian, jartza hemen kriston listoiak, eta epaitzea mundu guztia, ez? Orduan, nik ez nuke nahi jendeari, hori ez, kontrasan guztiak askatu arte ez hasiontan, edo ez dakit, ez? Jendeak ez da nahi duena, pixka bat, ez? Ahora, baita ere utzi pixka gainontzekoi, osnartzen horren inguruan, o kritiko izaten, edo esaten, ez zait interesatzen egiten ari den, hau ez? Nire ustez, importantea da artearen politikotasuna, nun kokatzen den, nundik egiten den, zait sobera interesatzen bestelakoak, ez? Egon dituzke gauza pixkate kontemplatiboagoak eta meditatiboagoak edo ezakitez, horako txirula disko horiek eta horrelako gauzak. Txirula horia. Baina, bueno, hori da gauza txiki bat, nire zerrendetan egon daitekena, baina, bueno, itziten nahi garen ontaz, ez? Zer, ez hor, baita ere, hor badago puntu bat, esan eta egiten dugun arteko harreman hortan, ere badagolako puntu txiki bat, batzutan ere, artista ditzen diogun, pues somos unos fumados ere, como, bueno, pues nik egin ditu kanta hau egin etor dueten, atera da, erantzuk izun badauka, baina ere, igual ez dizkiot hainbeste buelta eman plazaratu aurretik, tal, ez? Bai importantea da, tal, baina ezin da guztia ere paitu maia, ez? Bilatu gara pixkat zabalago, eta ez, batzutan ere, artista iristen dela leku batera, pues pixkat batzutan ere nahi gabe, ez? Ez hain hausnartutako bide baten ondorioz, ez? Eta hor badago, igual hori, ez zer eskatzen diogun artistari. Eta hor badago, igual, meloi hori, ez? Igual ez degora gaurkoan itxiko, baina aurrerago igual. Eta hori ez, artista referentea da, zenbateraino. Netzako asko zartatuzun debatea edo irudia txilmafiakoek, ez? Agertu zirenean, wow, orain ordura arte nik uste jende guztia irratira juten ginela ere, gure diskoa da superimportante, porque hitz egiten du ontaz, eta halako sakontasun batekin superfaltsua zena, eta hauek zartatu zuten bastante posture hori, eta erakusten benetan, ez zela hain politikoa atzetikan etortzen ari zirenen postura batzuk, ez? Bueno, ezakit, meloi hau nola ari nahi zen zabaltzen, esan nahi da, egozten digula oso errez artistari erreferentearen izaera, igual, bueno, pues, batzutan ez duenan zertan paper hori bete, ez? Baina edo nork ezin du ari helduz, nahi baldin bada. Edo nork ez dauka aukera adibidez, El Mundo entrevista bat emateko. Hortaz, ari nahi zalegia,
erreferentzialtasuna edo ez, edo nori eskatzen diozun da nori ez, hombre, iruditzen zait ardura gehigarri bat daukazula ez, inoren izenean ari zarelako, posible da inoren izenean ez aritzea, zure buruaren izenean bakarrik, baina ardura bat ez, eta niretzako ez da hor momentu horretan sartzen da, hori adibidez, niretzako ez dela inundik inora, onargarria edo ardurakeri bat iruditzen zaidala baita ere, el mundon ematea entrevista bat, claramente gaina tirako dizutenean hortik, eta adibidez aprobetxatzea hori esateko Pablo Hasél gilipoias badela esateko, adibidez ez. Orduan, zentzu hortan, niretzako hainbeste igual, de hecho, problema edo arriskua ez da hainbeste gure euskal kultura ditzen diogun asunto hontan, ez da hainbeste, niretzako ere ez da epaitzen astea, jendea bata beste buruak mozten astea, baina ez dut uste arriskua justo hori denik, baizik eta justo kontrakoa. Orokorrean ez dagoela kritika eta eztabaida sakonik orokorrean, eta are gutxiago eztabaida politikorik artearen zean publikoa esan nahi dut. Eta nik uste hori bera dela motore bat kulturaren garapenerako, eta desde luego, posizio kritiko batean gauden, edo posizio independente batean gauden ontzako, iaia imperatibo bat kritika hori egitea, askotan borrokatuta espazioak eta barrez, baina kritika horrek, epai horiek eta eztabaida horrek, izaera politikoaren ingurukoak ere bai, egon behar duela derrigor eta oso gutxi dagoela, orokorren. Iniz eta ardurarena meloian dienetako bat izan daiteke agian, aipatu duzuzuk, ez? Paul orain, hori, el mundon elkarrizketa bat ematen alduzun momentuan, bauzuan ardura gehigarri bat. Hasieran bota duzu, artista bat itzaio eskatzen, beste edo zein eskatzen etzaion ardura bat, nire ustez bai, eta hor dago, nire ustez meloirik handiena, ez? Mundu hontan ibiltzeak ematen aldizun, edo eskatzen aldizun ardura gehigarri hori, zikuntara baino hartzuzun zure gain, ala den benetan beste edo hori eskatzen zaion ardura, hori da, atera diren 1000 melodioetatik beste bat nik pertsonalkire bizi dudana. Igual lolaiaren gertutik edo. Eta guztia itxi behar dugunez, badakite egon gindizkela hemen orduak eta orduak, eta 1000 meloi ireki gabe geratu direnez, utziko dizuet, azken aukera bat, meloi bana ebaldun behuzue, bota eta irekita usteko. Eta Durangoko azokaren egunak bastante gertu ditugunez, igual hor pote eta pote artean eta estan artean, batzuk atera daitezke eta ireki daitezke pixka gehiago. Ni baut bat. Eta enaiz bat ere seguro erramar duten deustaz, baina aldi berean bai, eta gainera uste dut kontutan hartzeko modukoa dela, haunitzetan iten ditugula, edo jende batek iten dituztela gauzak, herriaren dako, ego batekin, arras potentia. Eta hor, badago jende, badaude taldeak, edo badire, ez dakit, badire como persona konkretu batzuk, nire ustez, seguraski ez dutenak igual autokritika hori, baino hori egin, baino eske igual ez direnak ari egitan uste duten horrengatik eta horrekin, baizik eta egiazki ari diren, hola, gero, eta hori da arras peligrosoa zeren haunitzetan, da arras evidentea, baino bertze batzutan da, nire ustez, mamu bat bezala, eta bai persona horiendako berendako, edo talde horiendako, edo dena delakoa, baita ere, talde horiek edo, dena delako sortzaile X, eginikoa, konpartitzen, aitzen, lehitzen, eta sustatzen dutenendako, zeren abia puntua espaldimada guziz sanua alde horta, erran nahi dut. Ez dut erran nahi denak behar dugunik egon superdekonstruidez eta arras irakurriek eta terapia super
fin batera ganak zeren mundu guziek ez du diru terapia bat ordaintzeko, hortik hasteko, eta ez ditu hola igual kontestu errexak, baino bai, ustotain izela duzatzen barkatu, bai, kasu mamar dela horrekin, zeren iduritzen zait, badagola hor, eta egon daitekela ego batalla handia, eta gainera, hori sustatzen duen jendea ez dela kasualidadez, igual, pues, jende juri bat, gizonezkoa, heterosexuala, eta bar, atzizki gehiago. Haunitzetan, bertza haunitzetan ez, baina, jazta. Aio. Idea da meloia irekita ustea, ez? Bai. Vale, a ber, nik beste bat. Justo gaia esan versus egin horrekin zenezkero, nik uste dut, bueno, atera izan direla hainbat, nik izango nuke, batez ere, bueno, artisten diskurtsotan da asko aipatu izan dela adibidez, bueno, ni batez ere arte panfletario bati egiten zaion kritikan eta hola, bueno, nik ez daukat beharrik mezuetan islatzeko, nik nire politikotasunan, nire izaera politikoa dago, nik egiteko dauzkadan modutan. Nire meloia izango litzateke, diskurtso hori, nire ustez normalean, aitzakia bat dela, bueno, artista hoien apolitikotasuna edo, bai, esango du, apolitikotasuna estaltzeko, alegia. Ez dakit, lehen esan du arteak ezer gutxi dezakela, baina nik uste dut borroka politikoan bide guztiak eta tresna guztiak direla beharrezko baita artea ere, eta ondorioz normalean aurretik aipatutako diskurtso horrek gehiago esan nahi duela edo ez duela, artista horrek ez duela nahi nahaztu politikan, hemen aipatu diren arrazoi batzuengatik, edo beste erabatean, pues ez dela inun ez duela bere burua inun ikusten, edo inungo mugimendu politikotan ikusten, eta horrek berak ere, bueno, azaleratzen duela, edo badela sintoma bat, despolitizazio garai batzuena, edo incluso, pues hori, derrotismo garai batzuena. Orduan, nire meloia litzateke, diskurtso hori egiteko moduetan zentratzen dena, mezua baino gehiago hori esaten duena, normalean estaltzen duena dela, ez mezuan eta ez egiteko moduetan seguramente ez dagoela izaera politikorik. Ba, eta nire melona azkar, ze lehen opiskat igual esan, artistaren eta referentearen zer eskatzi dugu artistari, ustet, eta igual ere pixkate, itziten ari garena demoda guztia, baina artistari bai eskatu behar diegula posizionamendu politiko gehiago, ez? Hau da, elkarrezketetan aldela pixka gutxiago hitz egitea bere diskotaz, eta Donostiko musikariek hitz egitea zergatik ez ditugun espaziorik musika egiteko, musika antolatzeko, ez? Ez zergatik ez ditugun, baizik eta zatik kendu dizkiguten, ez? Orduan, ez? Eskatuko nioke, bai uste badagola aukera, eta badagola beharra, musikariek implikatzeko nolabait, balen aipatu egun hortan, ez? Fronteko lehen lerroan ere, partartzeko izan, bueno, ez? Eta hor bai uste, badagola abaniko zabal bat politikoki parte hartzeko herri hontan, eta bai uste dut, eta bai faltan botatzen dut hori, ez? Exigitzea, erakundei eskatzea gauzak, ez bakarrik, zenbat kobratuko ez duen, edo zenbat kostatu zaizun hau, eta abar, ez bakarrik zuen lan baldintzak modu individualean, nola zergatik ez diren konpontzen, ezik eta antolatu zaitez, exigitu gauzak, eta erabili nolabait zure sorkuntza, gizarte aldaketarako, eta hori, bueno, gustatuko litzake hori gehiago, ez dakit meloi baden, diri gehiago nerazken mezua, ez? Baina, bai. Bale, hemen utziko dugu, eskerrik asko irukot eta segituko dugu nire partetik behintzat, kamaratik kanpo, nahi bali gauzue, gauzeoken guziekin eta meloi hauekin guziekin. Eskerrik asko, eta horrengo arte. Eskerrik asko. Zuei.